txanpon beraren bi aldeak, askatasun, nazional eta sozialaren uztarketa. Eta irakurketa zahar horrek inoizko garkotasunik handiena du egun. Kapitalismo basatiaren ondoriozko gara historikoa bizi dugu. Planetaren ustiaketa neurrigabekoak eta gutxi batzuen aberastasunaren pilaketak alambre baten gainean jarri gaitu dantzan. Helduleku falta, ziurgabetasuna eta zaurgarritasuna garai hauetako ezaugarri bilakatu dira. Eta horren aurrean, etzipenaren trampatik ies egin eta utopiaren bandera altza beharra daukagu. Gure herriaren askatasunaz amesten dugu, independentziaz amesten dugu, eta helburu hori lortzeko kapitalismoa borrokatu beharra dugu. Aberastasunaren banaketan eta justizia sozialean oinarritutako alternatiba delako gurea. Euskal Herria independiente nahi eta behar dugu, bai, nazioa garelako, herria garelako, eta baita Euskal Herritorrontzako bizitza hobeagoak eraiki nahi ditugulako ere.